Bermeoko udalak ume eta gazteei zuzendutako tailerrak antolatu ditu apiriletik ekainera bitartean. Besteak beste, eskulanak, sormena, marrazketa edota sukaldaritza landuko dira tailer hauetan. Gaur egun bizitzen ari garen egoera kontuan izan da, aforoak mugatuta egongo dira eta indarrean dauden osasun eta segurtasun neurri guztiak beteko dira. Alde batetik, 0 eta 5 urte bitarteko aurrei zuzendutako nire lehen tailerran eskulan ezberdinak landuko dira. Hori bai, adinaren arabera bertan egiten direnak moldatuko dira. Izena emateko beko portala hogei@gmail.com helbidera mezua bidali beharko da eta dagoeneko apirileko tailerretan apuntatzeko epea zabalik dago. Kontutan hartu behar da, tailer hau bera maiatzean eta ekainean ere egingo dela eta beraz apirilean parte hartzerik izan ez duten aurrek datozen hilabeteetan aukera berri bat izango dutela. Umeek ezingo dute tailerretan 2 aldiz parte hartu, ahalik eta ume gehienek parte hartu dezaten. Beste alde batetik, 6 eta 12 urte bitarteko ume eta gaztetxoentzako sormen tailerrak egingo dira apirilean eta maiatzean zehar. Larunbatetan, 5:30 7:30 eta doakoak izango dira. Tailer hauek gizarte eta kulturetxean burutuko dira eta apirilekoetan izena emateko epea zabalik dagoeneko Bermeoko gazteentzako informazio zerbitzuan. Maiatzekoetan parte hartzeko apirilaren 28an zabalduko da izen emate epea. Azkenik, 12 eta 35 urte bitartekoei zuzenduta kale marrazketa ikastaroa larunbatetan egingo da apirilaren 10tik ekainaren 5 arte eta ordutegia 10etatik 12etara izango da. Tailer honetan parte hartzeko 25 euro ordaindu beharko dira, materiala erosteko. Eta izena emateko epea zabalik dago gizen.